San Markoko zabortegia itxi eta zigilatzea. 1970-2014. Itxi eta zigilatzeko azkeneko fasea. San Markoko zabortegia 70. hamarkadaren hasieratik 1988 urtera arte mankomunitateak ustiatu zuen. Orduan, mankomunitateko kideak Pasaia, Errenteria, Lezo eta Oiartzun ziren. Harrezkero, moldatu eta zabaltzeko hainbat lan egin zen. Udalerri horiek sortutako hiri hondakinak botatzeaz gain, Donostiako udalerrikoak eta ondoren, egun San Markoko mankomunitatea osatzen duten gainerako udalerrien hiri hondakinak isurtzeko. 2004ko azaroaren 18an, zabortegiko zonarik zaharrenak berreskuratu eta ixteko lanei ekin zitzaien. Orain bertan, tomateetarako nagutegiak daude. Gainera, zabortegiaren oinean eusteko dike berriak gauzatu zen. Obra horiek guztiak egiteko, 18 hilabete behar izan ziren, eta 2006ko ekainaren 15ean amaitu ziren. Gero, 2007 urtean zehar, transferentzia planta eraiki zen, trinkotze sistemaren bitartez, hondakinen volumena murrizteko. Horrek, isurketa amaitzea eta beraz, hondakinak San Markoko mankomunitatearen lurralde eremutik kanpo kudeatzea zuen helburu. Azkenik, 2008ko urriaren hondakinak isurtzeari utzi zitzaion eta ustiapen zonak lurrekin behin-behineko zigilatu ziren. Jardueraren hasieratik guztira 3 milioi tona inguru hondakin isuri dira. Horiek 40 urteetan 25,8 hektareatan, 12,5 Donostiako udalerrian eta gainerakoak Astigarraga eta Errenderiaren artean banatuak metatuz joan dira. Izurtze jarduera egite utzi denean, hurrengo urratsa lehenengo fasean irakasgaitu ez ziren zonak itxi eta berreskuratzea da. Zigilatze obrek hondakinez arriskutsuetarako San Markoko zabortegia zigilatu eta itxi ondoren, mantendu naiz kontrolatzeko ingurumen baimen entregatua IBI dute, Eusko Jaurlaritzak 2012ko irailaren 28an emana. Halaber, zabortegia beren mugartean duten 3 udalerriak obra lizentziak eman dituzte. Orain hasiko diren iste obrekin zona honetan, zabor gehiago ez direla isuriko erabat bermatzen da. Zigilatze prozesua. Gainazaleko zigilatze paketea instalatzen denean, oinarrizko eta alboko irakasgaiztea jarraituko da. Ildo horri eutsiz, hondakinak erabat isolatuko dira, zabor poltsa handia izango baliz bezala. Gainazala zigilatzeko orduan, honako materialen sekuentzia erabiliko da hondakinen gainean jarrita, gutxienez 1,10 metroko lodiera. Erregularizazio geruza, harririk gabeko lurra, 0,30 metroko lodiera. Bentonita tapakia, geokomposatua da, hau da, buztinezko geruza uniformea, 2 geoeunez mugatua. Dentsitate handiko polietilenozko HDPE geomintza. 2 milimetroko lodiera eta 2 aldeetan testura duena. Iragazpen ura drainatzeko geokomposatua. Harririk gabeko lurra, 0,30 metroko lodiera. Landare lurra, 0,30 metroko lodiera. Bere funtzioa batetik hondakin masara euri-urik ez sartzea da. Hala, lixibiatu gutxiago sortuko da. Bestetik, materia organikoa deskonposatzen den bitartean, biogasaren igorpen lausoa saihesten da. Laburbilduz, modu honetan inpaktu negatiboak ekiditen dira. Gasa ateratzea. Zabortegian gasa ateratzeko sistema hobetuko da. Biogasa kanporatzeko 12 putzu berri egingo baitira. Egun biogasa hartzeko dauden putzuen arteko hutsuneetan zehar banatuko dira. Nolanahi ere, putzuetatik ateratako gas hori biogasari balioa emateko plantaraino bideratuko da. Lixibiatuak drainatzea. Zabortegiko lixibiatua hondakinetan zehar sartzen den ura da, hondakinetatik arrastatzen dituen materialekin batera. Beraz, lixibiatua zabortegian irakasitako euri-uren eta hondakinen degradazio prozesuetatik datozen beste produktu eta konposatu batzuen nahasketak osatzen du. Izan daitezkeen lixibiatu iturburuak hartu eta zabortegiaren ondoko drainatze sistemaraino bideratzeko modua definitu da. Ondoren, zabortegian bertan kokatutako lixibiatuen plantan tratatuko dira. Gainazaleko drainatzea. Inguruko sareak hobetuko dira, euri-urak edo ur-garbiak errazago drainatzeko. Zuzenean, zabortegiaren gainazalean erortzen den euri-urak gainazal guztian drainatze geokomposatua jarriz jasoko da. Zer egingo dugu?
Mugarri nagusiak denboran, gutxieneko epeak, 30 urte. 2013-2014, zigilatzea, 10,5 hilabete. 2015-2019, asentua jarraitzea, 5 urte. 2020, itxi ondorengo denboraldiaren hasiera, 10,5 hilabete. Zigilatzea. 1. Gutxi gora bera, 157.500 metro kubiko hondakin berriz jarriko dira. Gainazaletik doazen ur guztiei dagokienez, gainazaleko drainatzea behar bezalakoa izateko. 2. Gutxi gora bera, 208.500 metro kubiko material beharko da, hondakinak estaltzeko. 3. Gutxi gora bera, 3.225 metro kanal eraikiko dira, gainazaletik doan ura behar bezala ateratzeko. 4. Biogasaren odi guztiak berriz banatuko dira, eta ondorioz, odi berriekin ia 8,5 kilometro gauzatuko dira. Horrez gain, dauden 39 putzuak moldatu eta gutxienez beste 12 putzu berri eraikiko dira. 5. Mantentze lanetarako 1,2 kilometro bide eta pista egokituko dira. 6. 27.600 metro karratu zabortegi behin betiko zigilatzeari ekingo zaio. Bien bitartean gainerako azalerak 103.000 metro karratu behin betiko zigilatu baino lehen, hondakinak egonkortu arte itxaron beharko du. 7. Zabortegiaren kanpoko itxitura berria instalatuko da, 3.370 metroko perimetroan. 8. Guztira, 132.100 metro karratu landarez beteko dira. 40 urtetan gutxi gora bera, 3 milioi tona zabor isuri dira zabortegian, hau da, Anoetako estadioa 10 aldiz bete zitekeen. Behin betiko konponbiderako izan daitezkeen eragozpenak. Azkeneko etapan, usainen ondorioz eragozpenak izango dira. 185.000 metro kubiko inguru ondeatu beharko baitira eta gehienak hondakinak izango baititugu. Kalte hori minimizatzen saiatzeko honako neurriak hartu dira. Obrak neguan planifikatzea. Hondakinak mugitu eta estaltzeko denborak gehienez 5 hilabetetara mugatzea. Eta atzeratuz gero, obrez arduratuko den enpresari zigor ekonomikoak jartzea. Denbora horretan, jardueraren ikuspegitik beharrezkoa da hondakinen zona batzuk agerian gelditzea, baina beti ere txikienak izango dira. Ahal den neurrian, obra zona guztian lanak eta biogasa ateratzeko jarduera bateragarriak izan daitezen saiatuko da. Ildo horri eutsiz, deskonexio partzialak eta behin-behinekoak egingo dira. Gehiago jakin nahi duzu?